Bueno, Getxo Antzoki eta Musika Eskolaren obraren barruan edo baitan ez dago bakarrik ekipamendu kultural horien eraikuntza aurreikusita baizik eta obra hau aprobetxatu nahi dugu ere aparkalekuaren albortan daukagun aparkalekuaren arazoari aurre egiteko beste pauso bat emateko, ezta? Eta alde horretatik, obra orokorraren honen bigarren fase honetan aparkalekuak egiteko proiektua martxan jarriko dugu. Hain zuzen ere, 105 plaza inguru zabalduko dira bertan. Euren artean ere 4 pertsona eskapazituentzako izango direlarik. Beraz, lehen esan doan moduan, beste pauso bat ematen dugu aurrera aparkalekuaren arazoari aurre egiteko jakin badakigulako Algortako auzoan oso eskatua den arazo honi erantzun egoki bat eman behar dugulako. Agian ez da izango irtenbide osoa emateko nolabait ekintza, baina beste pauso bat ematen dugu eta lehenaldi honetan beste pauso batzuk ere emango ditugu. Beste aparkaleku batzuen proiektuak aurkeztuko ditugu ere gabe, baina hau martxan dago ja eta beraz 105 inguruko plazorik ez dira gutxi, auzokientzako izango dira eta beraz uste dugu nolabait positiboa dela dudarik gabe alde horretatik lan egitea eta proposamena mahai gainean jartzea eta gainera proiektu hau aurrera eramatea. Beraz, argitu nahi dudana da azken batean hor ekipamendu kultural potente batzuk jarriko dutugula martxan, Getxok behar dituen ekipamendu kulturalak, baina baita ere Algortako auzo horretarako aparkalekuaren arazoari aurre egiteko beste irtenbide bat jartzen dugula martxa proiektu orokor honen bitartez. Bai, eta bigarrenetik